Inigo Olalde da. Inigo lizentziatu zen biologian Nafarroko Unibertsitatea, doktorego tesia egin zuen biologia evolutiboan, Pompei Fabran, eta baita ere ikerketa zientifikoen institutuan ibili zen. Egonaldi doktore ondoko batekin zuen Harvard School of Medicine, Richard Reiciekin lan egin zuen, eta bere arloan berbada ikertzaile garrantzitsuena munduan. DNA lan egiten du, garaibateko poblazioen DNA zarra aztertzen du. Eta une honetan, gurekin dago, Euskal Herriko Unibertsitatean, Iker Baske Unibertsitatea da, Ramon y Cajal posizioa ere badu, hori da gaur egungo bere egoera, eta aurkezten du karanbola txiki batengatik. Lehen Jaurrek esan duen bezalak, kultura zientifikoko katedrak DIPZ-ekin kolaboratzen du olako ekitaldi batean, ni naiz katedra horretako zuzendaria, eta hain zuzen ere, gonbidatu egiten ditugu naukaseko saioetara taldeko kidek ez direnak esan zidaten, itzaldi interesgarri bat eman badezake, norbaitek ezagutzen badin baduzu norbait, eta nola jakiunden ere, kide gisa hartu dugu Inigo Olalde jakiunden, horregatik ni hemenago une honetan Inigo Olalde aurkezten ilusioa egiten zidalako bera aurkeztea uste dizuet Inigorekin. Bueno, muchas gracias. Eskerrik asko, utzidazu nire hitzaldia hastea bi egile klasikoekin. Hau da, zeintzuk ziren erabilera sozialak, hainbat gizartetan erromatarrak aurkitzen zituztenak, Europatik barraiatuela. Lehenengoa Julio Cesar berak esan zigun. Eta esan zigun Britainiako hegoaldean oso normala zela, hainbat anai edo gurasoak emazteak partekatzea. Seme alabak ez ziren lehen ezkondu zuena, hau da kasu askotan, etzen bera eta biologikoa. Eta bigarrena, Dion Kasiok kontatzen digu, eta aipatzen du, kasu honetan, Ardento Coxoren emazteak izan zuena, Kaledoniok burua, eta Julia Augusto zen enperadorearen emaztea Septimio Severorena. Eta esaten du Argento Coxoren emazteak komentatu zion, guk betetzen dugu naturaren eskakizunarekin, zuek baino asko zobeto, erromataren bakumak baino gehiago. Beti oheratzen gara gizon honekin, eta zuek adulterioa egiten duzue gaiztoenekin. Beraz, hori dia lehen podcastak historian, ez daukagu Julia Augustaren erantzuna, baina hauek bi adibideak dira asko zera gehiago ditugu. Eta informazioa ematen digute, batzuetan ez da oso osatuta egoten, jakiteko nola antolatzen ziren gizarteak iraganean zein da arazoa. Guk erregistro idatziak ditugula 2000 Kristaurretik, oso optimistak izanik, baina ze gertatu zen gure espezie moduko historian, nora antolatu ziren gizarteak aurre historian, informazio gutxi dugu, informazio asko ziurgabetasun gutxi. Eta hau, azken 5 urtean aldatzen ari da, eta aldatzen ari da teknologia bikain bati esker. Uzten digu egiten pentsa ezinak ziren gauzak. Zer egiten dugu teknologia honi esker? Uzten digu arkeologia indusketa batera joatean, eta laginketak egin individu guztiena, hortzak eta ezurrak aztertu, 20 miligramorekin nahikoa zaigu, han gordeta dagoen DNA berreskuratzen dugu, sekuentziatzen dugu, sekuentziazio teknologia masiboarekin, eta gero informatikaren bidez, milioi sekuentzia aztertzen ditugu. Eta horrela, senidetasun biologikoa aztertzen dugu norbanako hauen artean. Eta azkenean, honetara iristen gara. Hau da, nolabait bizitzara berriro eramaten ditugu, beren harremanak aztertzeko nola egituratuta zeuden gizartean. Eta berriki egindako adibide bat jarriko dizuet. Hazelton Northen, Engalaterra hegoaldean, tumulu bat zen, 3600 urte Kristaurretik eraikia, tumulu erraldoia da. Ikusten duzue, ze tamainu aldea du zuratzen zutenekin. Eta arkeologoak erdibidean bi kamera aurkitu zuten, bata iparretik irekitzen zen eta bestea hegoaldetik. Aurkitu zituzten milaka hezur. Hau da, 40 bat lagun lurperatu omen zituzten han.
hile eta tumulu bat zen. Ikusten duzue kamera batera argazkiak indusketa egin zenean. Jakin nahi genuen hortzegon lurperatuta hor, aireak ziren edo ez. Beraz, egin dugu, egin genuen horixe 75 lagin sekuentziatu genituen, batez ere hortzak eta ezurrak, berreskuratu genuen denea, eta ia 35 pertsonen genoma berreskuratu genuen. Genoma horiek aztertzean, ikusi genuen 35 horietatik 27 aire oso hurbilekoak zirela. Eta zuez genealogiko batean jarri genituen denak elkartzeko. Eta hemen arkezten dizuet, Hazeltondarrak. Oso garrantzitsuak dira, ze hau da berrekin izan dugun lehen familia historia horrean. Hau da, aztertu ahal izan dugu bereizmen handiarekin ze patroi sozialak zeuden historia aurreko familia batean neolitiko hasieran. Eta zuaiz honetan barrena eramango zaituztet, gizonak karratuak dira, emakumeak zirkuluak. Eta gero badu beste norbanako batzuk beltzak lerro etenarekin, horiek ez ditugu berreskuratu ez zuten tumuluan, baina badakigu egon bazaudela. Eta ez dakit konturatu zarete, baina familia hau antolatuta zegoen gizon baten inguruan lehen belaunaldian. Hor, laranjaz agertzen da, 4 emakumerekin ugaldu zen, eta ondorengoak 5 belaunaldi pasa arte. Eta orain joango gara patroiak aztertzen. Zer izan zen lehenengoa? Gizarte patrilineala zen, oso patrilineala. Zergatik dakigu hori? Ze konektatzen balen baditugun orbanakoak urrengo belaunaldietan, lehenengo belaunaldiarekin, beti elkartzen dira gizon kate baten bitartez. Eta hori zorrotza zen. Ez zegoen transmisiorik emakumearen bitartez. Beraz, hilobi hontan lurperatu izateko gai izan martzen nuen lotura bat izan lehen bereren aldiarekin gizon kate baten bitartez. Bigarrenez, orain, zeintzuk ziren 3 gizon hauek gezi batekin? Amak ziren patriarka horrekin ugaldu zirenak edo beren semere batekin. Badakigu semeak hor daudelako lurperatuta. Zeintzuk ziren aitak? Aitak ez zen klanetik, patriarkatik, eta gainera ez zeuden lurperatuta tumuluan. Eta zein da gure hipotesia? Gure hipotesia da, klaneko gizonak, bai patriarkak, bai seme alabak, bere emaztek, beste gizon batzuk izan dugu umeak adoptatzen zituztela, eta lurperatuk izateko eskubide bera ematen zietela, biologikoa ematen zien berbera. Beraz, horrela klana askoz ere azkarrago azten zen. Hau da, zure seme alaba biologikoak ez dira bakarrik eskubide, zure seme alaba ordeak ere bai. Hau da gure lan hipotesia. Badago beste aukera bat, ez dakit konturatuko zineten. Eta klaneko gizonek etzekiten hauek ez zirela bere gizon biologikoak, beraik pentsatzen zuten, bai, bazirela, eta horregatik ematen zieten lurperatuak izateko eskubidea. Hau da, norabaiteko adar prehistorikoak ziren ez gizonarenak, baizik eta kasu hau honetan bezala, baizik eta emakumena. Sekula ez dugu jakingo, zer zekiten edo ez zekiten klan honetako gizonek hilo bidera eman zuten, eta ezakegu, ze datu ezagutzen zituzten eta zein ez. Hirugarrenez, zeintzuk ziren emakumeak? Ditugu alde batetik lehen belaunaldiko 3 emakumeak, eta bigarren belaunaldiko emakumea eskuinean urdinez, emakume hauek ez dute arbasorik tumuluan, eta beste komunitate batzuk etorri ziren klaneko gizonekin ugaltzeko. Eta gero beste 2 emakume ditugu, beko emakumeak, berdez eta urdinez, eta horiek bai dira klaneko seme alabak, baina aurrak zirenean hil ziren. Beraz, pentsatu, hemen talde oso bat falta dela familia honetan. Zeintzuk? Hau da, alaba helduak, ez dira alaba helduak agertzen. Hau da, ugaltzeko lotura horiek guztiak familia honetan ikusten ditugunak, alabak ere izango zituzten, ze semeak ikusten ditugu lurperatuta. Eta seme eta alaba izateko aukera 100%koa da, baina ez dago bakar bat ere hemen lurperatuta. Zein da gure hipotesia? Gure hipotesia da, klaneko alabak aurrak zirenean, lurperatzen zituzten familiarekin tumuluan, baina ugaltzeko adinera izten zirenean, 15 bat urterekin, utzi egin bertzuten alabearrez familia hau eta beste komunitate batzuetara joaten ziren. Eta arkitzen ditugu lurperatuta beste antzeko tumulu batzuetan inguruan daudenak beren seme alabekin eta bere ugalketarako bikotekidearekin. Eta azkenik, non zeuden lurperatuta? Ikusten dugu eskuineko 2 leinuak,
lehen belaunaldiko bi emakumeek lideratuta, bat arkitu duguna da beste ez, eta bere ondorengo guztiak, denak lurperatzen dira hegoaldeko kameran, eta patriarka. Lehen belaunaldiko bi emakumeak ezkerrean, eta beren ondorengo gehienak lurperatu zituzten ipar kameran. Zer esan nahi du horrek? Familia honek, belaunaldietan zehar gogoratzen zuela, lehen belaunaldiko zein emakumetatik zetozen, eta leku baten edo bestean lurperatzen zituzten faktore horren arabera. Hau da, naiz eta oso patrilineala izan, gizarteak emakumeak garrantzitsuak ziren, baina familiaren memorian bizi ziren, 5 belaunaldi geroago ere, seguruenez emakume hauek, lehen belaunaldiko emakume hauek, hil ondoren, noski. Eta, Hazeltonen adibideak oso polita da, nire iritzi ze, xehetasun handiak lor ditzakegu teknika hauen bitartez. Hau da, leiho bat irekitzea. Komunitate baten familia bizitzan, duela 6.000 urte hiltzena, eta sekula luke imaginatuko 2023an egongo ginatekela hemen beraiei buruz eta bere saltza guztiei buruz hitz egiten. Beraz, amets handia bada arkeologoentzat, historiagilentzat, hizkuntzalarientzat, azken batean gure iragana aztertzen dugun guztiontzat.